Patxa bakizu zer da? Sagarra jotzen danean, gelditzen da zukua, eta gelditzen da jotako sagarra. Hori da patxa. Zer da ziria? Ziria bai, ziria. Sagar bat eratzen den, txuloa, nintzen dut txiritik. Zer da mantxoni? Horri harrapatu dutu. Mantxoni! Mantxoni! Ez. Sagar mota bat da. Zer da mozolua? Beste variedade bat. Zuz, garrun mozolure. Lento xegoa izango da, mozolo izango da, Sagar hori hemen ere bai. sagar moteltxegoa izango da, igual. Zer da kizkia? Izenare bada, kizkitza. Kizkia sagarra bintzerakoan badakizen makila batek edukitzen Bai. dela, hiltze batekin. Hiltze bat. Hori da, makila horri deitzen zaio.